7:47 gaur hasiko da B-serieko Masterseko ligaxkako 3. jardunaldia atzo amaitu zen. Bigarrena, gaur 3. badakizue udan pilotak ez duela etenik izan hoi eta pronostikoak egiteaz gain, gero esango dizuegu bideo amaieran zen norgehiagokaren analisia egingo dugun. 3 partida izango dira aste honetan ere, eta gogora ezagun lehenik eta behin sailkapena une honetan nola dagoen. Lehenengo postuan puntu batekin dira Dario eta Eskiroz tantoa beraxagatik, gehi 16ko tantoa beraxagatik, puntu banarekin dira baita ere Senar Tolosa, Salaberri Aranguren, Zubizar eta Bikuña, Agirre Eskuza eta Peña Gabirondo urrenez urren, eta oraindik ez dute punturik eskuratu Peio Etxeberriak eta Morga Etxebarriak. Jardunaldia gaur hasiko da, Altsasuko Burunda pilotalekuan, eta bertan Zubizarreta eta Bikuña Senar eta Tolosaren aurka izango dira. Biek ala biek garaipena eskuratu zuten euren azken jardunaldietan, Zubizarretak eta Bikuñak Peña eta Gabirondoren aurka Santiago egunez ermuan, eta Senarrek eta Tolosak txapelketako lehen partida jokatu zuten Barakaldon, eta bertan erraz menderatu zituzten Peio Etxeberria ordezkatu zuen Egiguren eta Aimar Morga Etxebarria. Hemen Senar eta Tolosa ikusten ditut favorito, Xabi Tolosa aurrekoan oso ongi ikusi genuen, baita Inigo Bikuña ere, egia esan Zubizarretak eta Bikuñak espero nuena baino bikote askoz sendoagoa osatu zuten. Inigo Bikuñak sekulako bermea eman zuen atzeko kuadroetan, airez baliabide ikeragarriak dituela erakutsi zuen, pilota luzatu zuen, gaizto jarri ere aurkariei, eta Irei Zubizarreta fin ikusi genuen aurreko kuadro horietan, pilota abiadurarekin mugituz, behar bada tantoa amaitzea geixiago kostazitzaion, baina orokorrean Peñaren aurka oso ongi moldatu zen aurreko kuadro horietan, eta horregatik Beñat Senarrek hori saiestu beharko du. Gaurkoan, esan bezala Senar eta Tolosa irtengo dira favorito, baina Beñat Senarrek hori saiestu beharko du. Irai Zubizarretari aurrean jokatzea eta atzean Inigo Bikuña ahalik eta gehien kargatzea. Horretarako Senarrek doaiak baditu, eskuinez asko luzatzen duen pilotaria da, teknikoki ere bukatzen dakiela erakutsi du azken bolada honetan, eta naiz eta jokatu zuten lehen partidan hasieran behintzat asko kostazitzaien partidan sartzea, gerora partida handia egin zuten, ez zuten ezertxo ere oparitu eta bikote gogorra osa dezaketela erakutsi zuten. Beraz, lehen partida honetan Senar eta Tolosa favorito. Bihar Donostiako Atano 3. Agirre eta Eskuza, Etxeberria eta Morga Etxebarriaren aurka izango dira. Peio Etxeberriak titular moduan B-serie mailan lehen partida jokatuko du, izan ere aurreko 2 jardunaldietan maila nagusian jokatu behar izan du, 2 partidetan Mari Ezkurrenarekin izan da, eta biak irabazi ditu. Beraz, bolada bikainean iritsiko da, eta iritsi beharko du, izan ere puntuak pilatu beharra dauzkate. Une honetan txapelketan punturik ez duen bikote bakarra da, Peio Etxeberriak eta Morga Etxebarriak osatzen dutena, jada 2 partida jokatuak dituzte eta biak galduta, eta hor Peio hori bihar zama bere gain erabat hartzea egokituko zaio. Aurrean Agirre eta Eskuza atzo ez zuten bat ere sorterik izan Zarautzen, askoz ere gehiago izan ziren Murua eta Aranguren, hala ere Arkaitz Eskuzak maila handia eman zuen, erakutsi zuen zenolako baliabideak dituen pilotaria den, eta horren ondorioz hala ere Peio aurrean erritmoa jarri behar du, bera izan behar da partidaren jaun eta jabe, eta berak hartu behar du protagonismoa, eta atzean Morga Etxebarriari soilik errazak diren pilotak edo, baina pilota txarrasko ere kendu beharko dizkio. Ahalez, Arkaitz Eskuza gehiago delako, eta gehienetan behintzat bizkarra erakutsiko diolako. Hala ere, norbait baldin badago halako egoera bati aurre egin eta irabazteko gaitasunarekin, hori Peio Etxeberria da, eta horregatik Etxeberria eta Morga Etxebarria ikusten ditut biharko partida horretarako favorito moduan. Eta igandean Bastidan Dariok eta Eskirozek Salaberria eta Arangurenen aurka jokatuko dute. Hemen Dario eta Eskiroz ikusten ditut favorito,
Ikusiko dugu, Iker Salaberria iristen den edo ez, momentuz behintzat hemen karteldegian bera dago jarrita, baina eta horregatik, Dario eta Eskiroz horregatik ikusten ditut favorito, iruditzen zait aurrekoan Arangurenek atzo sekulako partida atera zuela muruarekin batera, baina atzean gainera bigarren zatian batez ere nagusi izan zen, lehen zatian ez zuen ezertxo ere oparitu eta Arkaitz Eskuzaren nagusitasun horri bikain erantzun zion airez eta dituen baliabide guzti horiekin, eta Iker Salaberriarena berriz galdera ikur bat izango da, galdegai ugari daude Iker Salaberriarekin, fisikoki nola izango da, eskuak nola izango ditu, ezin da jakin eta Dariok eta Eskirozek oso bikote orekatua osatzen dute, Dariok aurrean eman egiten dio, Eskiroz iatzean tantoa sartzea oso zaila da, eta biek ala biek ere puntu banarekin ekingo diote lehiari, beraz lehia irekia, espero da. Hauxe beraz uste duguna, gero Zubizar eta Bikuña Senar Tolosa norgehiagokaren analisi egingo dugu, beraz gaur hasiko da gogoratu Altsasun binakako B-serieko Masterseko 3. jardunaldia.